borondate eta iritzi politikoa ezberdinek herrira mugimendua indartu eta osatzen dute. Euskal gizartearen gehiengo zabalak espetxe politika aldatu eta preso zein islarien afera konpontzea eskatzen ari da. Pertsona guzti hauei bilgunetan espazioak eskaintzea da gure nahia. Baina gaur egun, bada urrats bat premia berezia duena. Xantaian eta Mendekuan oinarritutako espetxe politika ankerra konponbide klabetara aldatzea. Zigorra beteri duten presoen kaleratzea. Gaixorik diren presoen baldintzarik gabeko kaleratzea. Eta presoen euskal herriratzea. Hauek dira berehala irabazi behar ditugun bataiak. Eta premiazko egoeren artean, Txus Martiren askatasuna lortzea dago. Txus gaixotasun larria dauka eta aspaldi egon behar zuen kalean. Orain arte bezala, datozen asteetan ere, herrira mugimendutik, Txus askatu dinamikarekin jarraitu eta berritzeko konpromisoa hartzen dugu. Hau da, gaixo diren preso guztiak askatu arte eta etxean preso daudenen baldintzak indargabetu arte dinamikak biderkatzeko konpromiso argia. Guztion artean indarrak batuz, eragile eta norbanakoen konpromisoak bilduz, Euskal Herria osoa preso eta ieslarien eskubideak errespetatuak izan daitezen aktibatzera goaz. Urtarrilak 7ko manifestazioan jasotako babesa, norabide egokian gaudela erakutsi digu. Herri borondatea politikarien gainetik dago. Eta gaur, kaleratzea ukatzen dutenek, bihar onartu beharko dute. Herrira hemen da, azken preso eta ieslaria etxeratu arte, ibilbidea oparo izango duen herri mugimendua. Denok batera, euskal preso eta ieslaria etxera!